Pello Otxandiano Ocampo Euskal Herria Bilduren mai politikoak Araba Bizkaia eta Gipuzkoako legebiltzarrerako lehendakaritarako hautagai izendatu du eta horrek zalantzarik gabe bere bizitza politikoa eta pertsonala beste erronka baten aurrean jartzen du. Kaixo Pello, zer moz? Ondo, ondo. Neri gustatuko litzaidak esatea edozein kasutan garrantzitsua delako geuk geure buruari eman dizkiogun arauak direla eta oraindik ere mai politikoak hautatutako hautagaia zarela eta oraindik ere, bueno, militantziak aukeratzeko abagunea badaukala, ez da? Ba, eta hori importantea da, gure buruari eman dizkio arau batzuk eta arau horiek errespetatu behar dira, eta kasu honetan ere, bai, zalantzarik gabe. Dena da, mai politikoko okidena izan enean, niretzako orea da, lekukoa zuri eman izan atelio, eta esango dizut gainera zergatik, zurekin lan egiteko aukera izan du delako, negoziak eta nahikoa garrantzitsu batzutan, eta beti eman didazulako hitza eta erabakia, eta hori ez da beti gertatzen. Ba, bueno, esango dizut batetik, errespetu handia dizu dela, ez horregaitik, oza, hau da, ez dizut hitza eta erabakia eman izan badizut horregatik, baina uste dut, ba, importantea dela olako gauzak esate, ez? Ari gara, pixkate, elkar zaintza, ez? Gure militantzia politikoan erdigunea ekartzen, eta aprobetsatu nahi du momentu, esateko, ba, errespetu handia izugala, miresmen handia, eta plazer bat izan dela zurekin alako momentuetan egotea. Hori esan da, nik uste dut, militantzia politikoan hirugako daudela, importanteak. Lehena, disziplina da. Ze, arauak egon behar dira eta komunitate bagara, kolektiboa gara eta kolektibo horrek gauzak egin ditzan, ba, disziplina bat egon behar da elkarri eman dizkiogun arau horiekiko. Bigarna behar da konfiantza. Eta jendeari eman behar zaio konfiantza eta autonomia bere lanean. Eta aukera hanka sartzeko. Ze hanka sartuz ikasten da. Eta hirugarrena, gero behar da, zintzotasuna, ba, gauza baloratzerako orduan, esan behar diren gauzak esateko, esan behar diren lekuan eta esan behar diren moduan, ez? Personak zainduz, noski, baina zintzotasun guztiarekin, ez? Elkarrekin ikasteko, ez? Nirekin horrela jokatu du jende askok, eta nik horrela ikasi dut, eta beraz, ni praktika hori saiatzen naiz eramaten, ez? Eta orain zara zarena, eta Arnaldo Otegik esaten du zuzarela hautagaia, bera, baino hobea zeralako, esaten du daukazula pasioa etorriko diren erronken aurrean erantzuna izateko, gaitasuna eskenatoki berriak eraikitzeko, ostras. Bai, ni pixkate alako lausenguekin, pixkate... Bueno, ardura handia jartzen da, ez, norbere gainean. Nik gustut Arnaldo esan nahi duena dela, ba, gauza batzuetarako, ez, edo funtzio zehatz batzuetan, ba, agian behar dela, ba, igual kualifikazio bat, ba, belaunaldi batek ezin dezakena izan, ez, ba, mundu aldatu da, gizarte aldatu da, oso gizarte konplexuetan bizi gara, arazoa konplexoa dira, eta, bueno, ba, belaunaldi berriek, ba, bakarkigu ez delako formazio bat, ba, esparru batzuetan. Hala ere, nik uste dut, faltan dugula ez dela inbeste kualifikazio teknikoa politikan edo berri erakundetan edo gestio gaitasuna askotan, ez, balioan jartzen den hori, baizik bizio politikoa. Falta dugu bizio politikoa. Eta lidergo politikoak. Eta lidergo politikoari dagokionez, nik uste dut, Arnaldo gauzkala. Ezaugarri batzuk eta gaitasun batzuk, nigan ordezka ezinak direnak. Eta hori esan nahi dut, beste, ba, pisu bat gainetik entzeko. Besteak beste horretarako eta besteak beste gainera guk egiatan sinisten dugulako komunitatean eta komunitate horretan bakoitzak daukan garrantzian eta komunitate horretako kate horretan bakoitzak garen kate begian. Eta hauteskunde kampainetan, kampainak personalista dira neurri handi baten, ez? Batez ere, ba, legebiltzarrerako hauteskundeak, eta orduan, enfokatzen da asko persona batengan edo persona gutxirenga, baina gu komunitate bat horrez. Eta gure kultura politikoa osoa kolektiboaren aldekoa eta kolektiboan indarra eta aberastasuna hor dago, ez? Eta konbentzimentu hori daukagu, ez? Horren txesartuko gara gure kultura politikoan eta zure militantzian, baina prestakuntzaz eta aritu zeren ez, behin elkarrizketa batean Pedro Miguel Etxenikek Eusko Jaurlaritzaren kultura eta hezkuntza sailburu eta bozera male izan zenak, eta orain Donostia International Physics Centerreko zuzendaria denak esan zidan, euskal politika egintzan zientzialari gehiago behartzela eta abogatu gutxiago. Ze iruditzen zaizu? Nire esperientzia abokatuekin, zuzenbide administratiboko abokatuekin da, konservadora direla, oro garrez. Eta
abokatu batek esango dizu beti zer ezin daitekeen egin, ez? Baina politika da esparru bat non sorkuntza egon behar den, ez? Eta batez ere ariketa da nola bilatu bide berriak, ez? Mm-hmm. Nola egin hipotesiak, nola imaginatu egoera berriak eta nola bilatu bideak egoera horiek errealitate bilakatu daitezen. Eta zentzu hortan, ba, zientzialari baten pentsakera burua edo artistena edo kulturgintza mundutik datorrena, ba, horiek oso interesgarria, begiria da oso interesgarria dira politikan. Gero, ba, igual teknikara bidatuago dagoen jendea, arkitekto, ingenieroak ere, nik uste dut, ba, begira da horiek ere interesantea direla, ez? Da, imaginatzen den hori nola gauzatu daiteken praktikan eta nola horrek izan dezaken emaitza material bat, ez? Agian da edozein gairi ikuspegi zientifikoa eranstea. Bai. Esango nuke, hau da, nola egiten dan zientziatik, baino aplikatu daitekela edozen gaitara. Ere, bai, errealitate aztertu, bai. Eta hortan zortza izan, errealitatean azterketa, baina gero hipotesiak egin, eta hipotesiak frogatu, frogatzen bada, hipotesiak ez diela agiazkoak, deskartatu hipotesi berriak egin, ez? Baina, nik uste pentsakera, metodo zientifikoa nola bait, ba, politikara ekartzea oso interesantea dela. Otxandion jaio zinen, duela 40 urte, eta Otxandion izandako bombardaketa larriek nolabait badute eragina gero izan zaren horretan. Bai. Eta zure militantzian seguru aski eta zure mundu ikuskeran. Bai, nire genealogia politikoa da nolabait izateko, genealogia hortan badago momentu fundazio nire familiaren, esan, azkenengo hiru belaunaldien historian badago puntu fundazional bat, momentu fundazional bat, hori da 1936ko usteen 22a, ez? Otxandio bombardatu zuten eguna, non hil zen nire birraitona eta nire amamaren bi neba, ez? Eta horrek markatu du, ba, markatu zuen nire amamaren bizitza, hori ez nire amarena, eta neurri baten oihartzun horiek iritsi dira guganaino ere, ez? Eta lehen belaunaldi horrek nire amamak transmisio bat egin zuen, ez? Bigarren belaunaldiari transmititu zien, ikuste dut, memoria antifasista bat eta herriarekiko maitasun bat, ez? Abertzaletasuna. Ez zuena transmititu izan zen ez gorrotoa, ez mendeku oserik, ez? Eta bigarren belaunaldi horrek, ba, hori herentzian jasota eta fiskat galtzaile izan zen, ez? Edo gerra hartan galdu zutenen memoria hori jasota, ba, bidea aurkitu zuen pixkat askapen mugimenduaren askapen mugimenduan, ez? Eta garatu zuen abertzaletasun bat hizkuntza oinarrian izan duena eta transmisio bat egin zigun guri hirugarren belaunaldiari, ez? Gustu transmititu diguna izan dela herri hau badagoela bere askapenaren aldeko borrokan eta hizkuntza dela, ba, nazio gisa ardazten gaituen elementu funtsezkotako bat, ez? Eta horrek markatu nau, erentzia horrek, ez? Nik uste dut guk ez dugula jaso hainbeste porrot bat. Bigarren belaunaldiak porrota jaso zuen, ez? Ta galtzailearen kontzientzia, ez? Transmititu zion lehena bigarrenari. Guk jaso dugu, nik uste dut, garaipen bat. Ze herri hau jasotzen dugu momentu baten, non, ba, hil zorian zegoena bizirakarri den. Eta orain badaukago aukera hirugarren belaunaldiari beste zerbait transmititzeko, ez? Bai, zenbat gauza esan dituzun, ez zenbat gauza interesgarri gainera. Momentu fundazional horrek zen eragin dauka zure militantziari ekiteko momentuan edo aparte ikusten dituzu bi elementu horiek zu gero, ba, eskolan edo lagunekin edo hartzen zera herri honi ekarpen bat egin behar diozula. A ber, nire familiako bazkari, tertulia, bazkarosteko tertulietan, ba, politika oso presente egon da. Ez? Nire amama, nik uste dut PNV-ri ematen zela bozka. Ez igual beti, baina sarri uste dut baietz. Baina miresmen handia zion Ezker Abertzaleko hainbat jenteri. Baita ere, nire familia izan da Ezker Abertzalearen bueltakoa, oso, ba, implikatua euskalgintzan, herrigintzan, kulturgintzan, politika municipalistan herrian, ez? Beraz, oso presente egon da, ez? Erresistentzia antifrankistaren oihartzun horiek umezarotik jaso izan ditut eta politikarikiko pasioa transmititu izan didate. Ni hori gabe
nik 15 urterekin enuke kontzientzia politikorik garatuko edo ez gutxienez garatu duan bezala, ez ondoren. Ta 15 urte da beste nolabait mugarri bat zuretzako, bueno, orain zauden honetara iristeko. Bai, hortik aurrera, baina azten zara kontzientzia politikoa garatzen, eta guk ezagutu dugu testu inguru politiko bat, ez, gatazka politikoaren testu inguran. Hasi eta ez izan gara, ez, eta ondoriak, gatazka egin ondoriak ere, nahiko gertu bizizan ditugu, ez, hor politizatu gaitu eta hor joan gara azten eta ezten, ez. Zuke, lehenengo esperientzia instituzionala edo zinkasutan, Otxandioko udalean zinegotzi gizara izan zenuen, konbentzituta zauden politika baten baitan, ez da, politika municipalistaren baitan. Bai, ni balio handia ematen dio politika municipalistari, ez? Eskala municipalistan edo eskala municipalean ezin dira gauza asko aldatu, ez? Hor ez dago gaitasunik, ez dago baliabiderik. Baina, badauka balio kualitatibo bat. Jendearekin gauzak egiteko aukera beste ino baino gehiago hor dago, ez? Eta gaur egun, bizi ditugun baldintzetan, gizarte konplexu hauetan, gauza batzuk horti baino ez daitezke egin, ez? Jo dezagun adibidez, zenbat jende etorriko da kanpotik ona bizitzera, ez? Ba, bueno, prospektiben arabera asko, ez? Segurazki, 2030ean, ba, kanpoko jatorriko izango da biztanlegoan 50%-tik gora, ez? Hori horrela bada, jende horrekin batera eraikiko badugu biharko Euskal Herria, ez? Komunitatea egingo badugu, hori ezin daiteke egin goiti bera dekretuen bidez, diru laguntzen bidez, egingo da prozesu komunitarioen bidez. Eta hori egiten da bertatik bertara, ez? Beraz, hainbat erronkei usteko, nik uste du politika municipalista estrategikoa dela. Erabat konbentzituta nago, paperak kasual izango ditu gauza asko, baina ez palin bada herritarren elkarlanean, herritarrekin elkarlanean lanean egiten ez da posible izango. Bueno, aurrera egingo dugu apur bat, Miren eta Juan Mariren semea, aritzen anaia, eta bi alabaren aita. Bai. Esplikatu diezu dugu? Bueno, esplikatu diegu nire bizi lagunak, bizi lagunen, txantxetan egile gara, bizitzako lagunaz. Eta nik beraiekin modun nahiko salo baten. Osa, orain dik astea dira, osa, umea dira, 4 eta 8 urte, orain dik ez dute mundua interpretatzeko gaitasun gehiegi, ari dira, bide hori egiten, eta nahi izan dugu pixkat, beraien inozentzia hori horren baitan, esplikatu hau, beraz, bai, esplikatu dugu nola bait, baina nik uste dut ez diela oso kostiente honek zesan nahi duen. Zure bizi laguna, ala deitzen diozuta, nik adibidez bikote deitzen dio danari, arrak ez du esplikazio beharrik, baina pentsatzen dut erabaki konplexu hau ere, oso konpartitu beharrekoa dela, ez da, bide hau egiteko. Bai, justu bizitza erdia dara magula elkarrekin, eta asira-asiratik horrela ezagutu gara, ez? Oso lotua militantzia politikoari eta gure bizitzen parte izan da hori, ez? Baina pausu hau bada, beste maila batera edo salto egitea, ez? Eta beldurra ere sentitu izan dugu, ez? Nik uste, ez da, nolabait, itzulerari gabeko bidaia bat astera goazenaren sensazioa izan dugu, ez? Edo leku ez ezagun batera goazenarena, eta horrek ze eragin izango duen gure bizitzetan, bizitza personaletan, bizitza familiarrean, umen hasieran, eta bar, ez? Hor, erabakiaren nola baiteko zerbait ere, ez da, zuk Euskalduna jauregian nitasunetik, baino gutasunetik hitz egin nahi izan zen duen, eta egia da horrelako prozesu batek asko biluzten duela pertsona azkenean. Ba, eta impactu zuzena dauka, ez, dimentsio pertsonalean, norberanenean, tondorioz, ba, gertuko pertsonalean. Otxandion ibiliko zinean umetan, pentsatzen dut gustora, alako herri batean, lasai, nolako umea zinela duzu gogoan? Nire oroitzapena dira, ez da, umezaro zorion txugat izan nuen, uste dut, beste asko bezala, ez? Otxandio leku seguru bat, ez, umetan jolasteko, askatasun handia, ez, genuen, mugitzeko batetik bestera oso umetatik, eta umezare zoriontsu bat goratzen dut. Gaur begiratuta nire alabak Otxandio nola ari diren azten,
ez da asko aldatu herria, esan duke inkluso gauza batzutan hobetu dela, ez, urbanistikoki, ba, peatonala da, aldezarra, eta orduan, ba, ba, seguruagoa, lehen baino, eta beste, baina uste dut, beraien aisialdia eta askoz bideratuago dagoela, ez, eskolaz kanpoko ekintza asko, oso bideratuak, eta alde batetik hori oso ona da, ez, bueno, badago eskaintza hezitzaile bat, ez, eta alde batetik hobetu da, baina beste batetik, ba, igual kontrolerako joera gehiago dago, askatasun gutxiago edo daukatena sensazioa daukat, ez? Konparazioz edo nik goratzen dudan umezaroaren eta beraienaren artean, ez? Eta gero, kezkatua nago, bueno, jende asko dago kezkatua, gero eta gehiago teknologia berriek eta mugikorren erabilera kumeengan izan dezaken ikusten dituari parkean, bosei, ume, sortzi beratzi urteko bosei ume, behitako batek, mugikor bat ekarri eta denak mugikorrari begira, geldi, eserita, ez? Zenbateraino baldintzatzen duen horrek beraien jolasa, beraien garapena eta beste. Ba, uste dut, gizarte asko sofistikatu dela, konplexu egin dela, gauza batzutan asko betu dugula, baina beste aspektu batzutan ez ote dugun atzera egin. Hitz egingo dugu geroxeago galdera zaharrek behar dituzten erantzun berritu ez eta galdera berriek behar dituzten erantzun berri ez, baina utziozu salto bat egiten gote borgera, bai. Salto handiak ematen ari gara, eh? Hau da, Otxandioko eskolatik Iurretako institutora, handik Mondragon Unibertsitatera, gote borgera nolakoa da gote borgen takit garagardoa adibidez? Bueno, gote borgen garagardo asko genuen edan. Ze urte beterako joan nintzen eta bueno, asko zentratu nintzen ikasketetan. Gero, hango bizi modua, batez ere neguan, nahiko deprimentea da. Eta jendeak ez du kale bizitzarik egiten, etxerako joera handia daukate, eta beraz, aukera handirik ez egoen. Baina lagun kuadrilla bat etorri zitzaien bizitan. Eta joan ginen Estokolmora, tan ba, ingenuen parranda bat edo beste. Bat edo beste. Ez dut ustango zerbeza oso ba, bereziki bai ona denik, baina bai. Bai. Saiatu naiz irakurtzen zer dan bertan ikertu zen duna, ez da, baina kosta egin zait, bueno, ulertzea eta ze aplikazioa izan dezakeen jakite ere, bai, konta idazu labur-labur baldin bada ere, bueno, nik ulertzeko modu. Bai, nire ikerketa izan zen, nola jaso seinale digital bat, kanalak asko kaltetu duen kasuan. Hau da, transmisorearen eta rezeptoren artean, arteko kanalak, seinale hori asko kaltetzen duen kasuan, eta hori ba, faktore ezberdinagatik gertatu daiteke, nola jaso seinale hori modu eraginkor baten, ez? Eta fiable baten. Horren aplikazioak... Fiabilidadeak eragina dauka baita ere, bueno, norberaren intimidadean, norberako korde nahi duen horretan, edo fiabilidade tekniko hutsa da. Bai, fiabilidade tekniko, hau da, nola berreskuratu seinale bat, seinale hori kanalak asko kaltetzen duen kasuan, badago zarata asko, ez? Eta orduan, zaila da seinale hori, zaratak estali duen seinale hori berreskuratzea. Hortarako gara, dekodifikazio sistema oso aurreratuak, eta hori klabea da, ze seinale hori ez bada ondo berreskuratzen, orduan ez da jatorreko seinalea, eta orduan ba, interpretazio beste bada, eta aplikazio ezberdinetan horrek ondorioa izan ditzak, ez. Nire kasuan zen telebista digital, lurreko telebista digitala zen seinale hori, baina edo zen seinale digitalen kasua izan daiteke, ez aplikazioak izan daitezke, ba asko ez, telefonia mugikorraren kasua, biharretzi ibilgailuak autonomoak izango dira, eta hor, ba, fiabilidea handia behar da, ez? Ba, katxo batek ondorioak izan ditzak, ez? Zer gehiago ikasi zenduen, ze irakurri dut hemenetan, bueno, ba, Ipar Europako politika publikoek, bueno, erakarri zintuztela, ez dakit txunditu, baina bai erakarri zintuztela, ez da? Zer daukagu handik ikasteko eta erakusteko ere izango dugu? Bai, bueno, ni harritu ninduten bi gauza, ez? Bat, oso austeroa dira, sobrioak, ez? Europa iparraldean oroar, nik esango nuke herrialde nordikoetan bereziki, ez? Eta hori ikusten da etxe bizitzetan, etxe bizitza mota, zelan onolakoa dine etxe bizitzak, ikusten da garraio publikoan, Goteborren, adibidez, ez dago metrorik, dago tranbia sistema bat, eta tranbia oso eraginkorra da, oso ondo funtzionatzen du, baina tranbien txasisa zarra zen, laroi gara markadako txasisa. Biztara, biztan zegoen hori
txasizoi zarra zirela, aspaldikoa zirela. Gero sistema, kobrantza sistema, komunikazio sistema, modernoa da, digitala eta abar. Hau da, importantzia ematen zaio funtzionalitateari eta eraginkortasunari. Eta ez hain beste dizdirari. Ez? Alde hortati dira austeroak eta sobria. Nik uste dut hori badera zaugarri bat gehiago karri barko gunukena ona. Ez? Hemen igual, ba, eraman gaitu pizkat horrek, ez? Diztira horrek eta berritasuna, kosmetikak eta zera horrek, ez? Eta gero bestetik, badaukate, lan kultura bat, eta hori aukera izan nuen ezagutzeko unibertsitatean eta hainbat enpresetan, ba, oso eraginkorra. Eta oso bizitzan beste dimentsio batzuekin uztargarriagoa, ez? Gurea baino. Hau da, han arratsaldeko lauretatik aurrera oso jende gutxi zegoen lantokietan. Eta inkluso gaizki ikusia zegoen, ordu batetik aurrera lantokian egotea. Ze hori, horrek esan nahiko luke, ba, zaila bat ere hainkorra zure lanean, ez? Edo denbora atzen duzula, edo ez diozula, arreta ematen bizitzako beste esparru batzu, ez? Beraz, lan egiteko modua dira oso erainkorrak, ondo sistematizatuak. Zenbat irauten dute bilerek? Oso gutxi. Oso gutxi, ez da denbora galtzen bilera dira erabakiak hartzeko, ez bakoitzak pentsatzen duen esateko, ez, eta abar. Orduan, horrek, beha, bat zegoen anuntzio bat, bertako telebista publikoan, ba hori, lan kulturaren aldekoa, ez, eta adibide bezala jartzen zuten Espainia, adibide txarro bezala, ez, egiten zuten karikatura bat, ez, eta nola, ba, hartzaldeko sortziak arte egoten dira lanean, eta beste, baina, ba, gero denbora asko mate dute kafe makinan, eta beste, eta ez dira bat ere hainkorrak beraien lan prozesuetan, ez. Orduan, horrek, bai, atentzioa, ez, deitu zidan. Gero, ez da idealizatu, ez, nik uste dut, bueno, behain ongizate estatua, eta babe sistema, eta hori, nik uste dut, behintzat ni egon itzen garaian, 2010-an, ondoren segurazki austeriabe politikei eta izan dute impactu bat, eta gain bat, gaur egun segurazki badaude alde iunak, hango eredu nordikoan, eta gero, nik uste migrazioarekin, eta ultraeskuinak izan du gorakada bat, eta narazo bat badaukat, ez? Beraz, bueno, alde iunak badauzka, badauzka, herrialde nordikoek, baina ezaguarri batzuk, nik uste gureratu beharko genituzkenak. Zerren nuken handikona ekarriko. Negua oso horra dira, udan aldatzen da, ze neguan oso argi gutxi dago, udan argi asko, beraz, udan kale bizitza desente egiten da, baina gu daukagun kale bizitza hau eta sozializatzeko ohitura eta komunitatean gauzak egiteko ohitura eta hori han ez dago eta hori ez genuke handik seguru aski gainera sozializatzeko ohiturak eta kalean ibiltzeko ohiturak ere sortu du guk inbeste badoratzen dugun herri honen zen komunitari hori, bai. Ez da, ezin litzateke harreman horiek ez baldin badaude ez duzu osatzen eta bueno, komunitatea azken batean. Bai, bai. Edo zein gizarte eraldaketa egiteko ba, ehundura komunitarioak, ez, behar dira. Eta gaur egun, ehundura komunitario horiek ahultzen ari baita ere gurean, ez? Eta badago sistema bat eta merkatu logika batzuk hain zuzen ere ehundura komunitarioek apurtu nahi dituzten, ez dutena nahi ezer konsumitzailearen eta merkatuaren artean, ez? Ez bada garaiko logika merkantilistei erresistentzia jartzeko modu bat, ez? Elkartu eta elkarrekin gauzak egitea, ez? Zuzeneko harremana, ez? Baina guk baditugu eredugarriak diren egiteko modu batzuk, arrakastatsuak izan direnak, eta zuk joan egunean Euskalduna jauregian aipatzen zenuen, bueno, ba, lehen aipatu dudana ez da, galdera zaharrei erantzun berrituak eman beharra, eta galdera berri erantzun berriak. Pentsatzen dut honek ere, zen komunitari hori indartu beharrak ere ba, osagai gizara izango duela eragina. Baina, esai dozu pixka bat hori guztia esaten dezunean, zer jarri nahi duzun meganean? Ba, bueno, ba, herri honek izan du tradizio komunitario bat, ez? Antzinatik. Baina badauka berezitasun bat, eta modernizazio atorri zenean, hori garren mendean, industrializazio, urbanizazio prozesuak, bizi ohiturak aldatu zirenean, eraldaketa demografikoa gertatu zenean, zen komunitario horri eutxi diola. Ez? Eta eraman duela, ba, prozesu modernotara. Ez?
eta gai izan dela komunikabideak antolatzeko, zein komunitarioetatik edo autorak eta komunitarioaren bidez, euskalgintzak euskaren berreskurapena egin duen prozesuan ba autorak eta hori funtsezkoa izan da baita kulturgintzan, kultur sistema osatzeko orduan. Lan elkartu kooperatibak osatu ditu eta hortan aintzindariak izan gara eta referentzia gara mundu mailan, ez? Beraz, eskuntzan, ez, zer esanik ez. Beraz, izan dugu intuizio bat, eta da, gu herri zapaldua gara, nazio bukatu bat. Administrazioan, eta administrazioa beti izango da menpekoa, subalternoa estatu ez garen bitartean, esperantza jarri behar dira, eta hortik egin behar da, herri eraikuntza, baina ezin diogu uko egin herrigintzari, autoantolak eta komunitariari, eta asmatu behar dugu biak uztartzen. Hori, intuizio hori egon da, hogeigarren mendearen bigarren erdialdean egin duen, herri honek egin duen eraldaketa prozesuan. Eta uste dut, intuizio hori oso beharrezkoa zaigula garai hontan. Naiz eta gauzak asko aldatu diren, gizarte asko aldatu den, mundu asko aldatu den, hogeigarren mende hontan, uste dut, intuizio hori funtsezkoa dela eta oinarri-oinarrian jarri behar dugula. Gure askapen prozesuaren estrategia eta prozesuen oinarri-oinarrian jarri behar dugula. Naiz esan izan dut, beste behar pizkunde bat behar ote duen herri honek bere garaian emandakoaren parekoa egungo galderei erantzunez, ez da, baina beste... Hori da, ba, intuizio hortatik abiatuz, badaude galdera zarrak, erantzun eguneratu eskatzen dituztena, ez? Nik uste dut bi direna nagusiki bat, nola bermatu gizarte berdintasuna. Hori, zarra, galdera zarra da, ez? Nola bermatu justizia soziala, gizarte berdintasuna, baina kontestu oso berria da. Gizarte haustura bat, gertatzen ari da, hainbeste urtetako politika neoliberalen ondorioz, migrazio fluxu handiak datoz gurera, eta zaintzaren krisi bat daukagu. Beraz, testu inguru berri honetan, zeintzu dira behar ditugun politika publikoak, eta berdintasunezko gizarte politikak, gure ahalen baitan gizarte berdintasuna bermatzeko, ez? Hor, behar ditu erantzun berria galdera zar horri. Eta bigarrena da, nola eutxi gure identitate komunitario hori, edo nola birsortu gure identitate komunitarioa. Hori ere galdera zarra da, baina testu ingurua oso berria. Bueno, asko luzatu daiteke erantzunetan, ez? Baina lan aldatu da, digitalizazioen ondorioz, gizarte fordistak antolatu du gizartea, gizarte antolamentu hori izan da, eta hortik ekoitzi da identitatea neurri handi baten, eta hori atzean usten ari gara, ba, digitalizazioak lana bera aldatu duelako. Eta gero gaur egun, ba, mediazio egiturek, komunikabideek, daukaten pisua izugarri handia da, eta globalak dira, konsumoa fragmentatu egiten dute, eta beraz, identitatea birsortzeko zaitasunak inoizko handiena dira. Ez? Beraz, testu inguru berri hortan, nola iraun. Ez? Gure identitate hori, herri nortasun hori, oso aspalditi datorren hori, nola karri gaur egunera, eta nola birsortu, ez? Nola birproduzit. Hori bada galdera zar bat, baina erantzun berriak eskatzen dituen. Eta gero dauzkagu garaiko erronkak. Ez? Askotan hitz egin dugu, burujabetza estrategikoaz, energiaz, elikaduraz, industriaz, ongizate egiturak eladatu behar ditugula, ezagutza sistema berritu, segurtasun sistemaz, segurtasun ereduaz, parka. Erronka guztioi heltzeko, ez badaukagu identitate bat, nortasun bat herri bezala, eta proiektu bat etorkizunera proiektatzen dena, ba, zai izango da. Ze, gu urtanta bagara, ozeano batean, oso txikia gara herri bezala, gauza asko dauzkagu kontran, eta erronkak oso potoloa dira. Eta galdera zertarako, ez? Eta zertarako hori, ba, erantzun hori dago, bueno, ba, komunitate bat osatzen dugunaren kontzientzia daukagula, pertenentzia zentzu bat, ez? Komunitate bati, eta manai diogula, herri honi eta gizarte honi, ba, etorkizuneko proiektu baikor bat, ez? Hori, nik uste dut, ba, azkenen urtetan lauzutu dela, ez? Esango nuke, 2010-etik aurrerako hamarkada hori, iaz aurreko hamarkada hortan, ba, galdu dela, ez? Eta inkluso bilatu dela, ba, askotan hitz egin du, relato autokonplazientea, inertea, euskal oasia, talo kontuak, eta galdu dula, ba, pulsu nazionala, ez? Berreskuratuko dugu, hortara, etorri ginen eta hortara. Eta pianoa jotzen dezunean relajatzen zera? Bueno, pianoarena oso polita galditzen da, baina nik pianoa jotzen ez dakit. Nik
ari naiz, ez? Nik instrumento ezberdinak ikasi ditut nire bizitzan zehar. Adibidez? Bueno, ikasi nuen bere garaian trikitisa, pandero eta trikitisa gotzen, Adolfo Jainagarekin. Gero gitarra nire osabarekin, baina gutxi, akorde batzuk, gitarra. Bai, bai. Eta gero dutzaina gotzen dut. Herrian badaukagu talde bat. Bueno, ikasi izan duen arte atsegina izango zen, dutzaineru aldamenean neukitzea. Ba, oso ondo pasatzen du, jolako jaietan, eta hori, kalera ateraz. Eta pianoa, baina pianoak badauka esplikazio bat. Bueno, nire alabaz izan pianoa jotzen, endela pare bat urte. Eta erosi ginen piano bat, elektroniko bat etxean. Ez? Eta nola ba, dutzaina ezin den etxean jo. Eta trikitisa ere ez, ordu batetik aurrera gutxienez. Ba, pianoa, ba, kaskoa jartzen dituzu, eta ba, hori, ba, bada, beti gustatu, oza, atentzia ditu izan dit beti instrumento horrek, ez? Yeah. Ez oso polita, oso aukera asko maten dituena, eta gero trikitizarekin, bi eskuak manejatu behar dira koordinazio hori, ba, bueno, hasi nintzen pixka eta akorde batzuk, eta ikasten, eta melodia batzuk, eta kanta batzuk, eta, bueno, ba, gustora egitzea. Gero, baduka lagun bat, desente dakiena pianoa ez da hori, eta berarekin ba, pixkat hitz egin da, eta partitura batzu pasata, eta hala, eta bueno, jolasten. Beraz, autodidakta bat jolasten ari da bai, pianoarekin, bai. Denbora pasa. Eta seguru nahona ba, pianista izatera iriko txiko zarela ez dauka zalantzarik. Durangoko azokan Impacta aldizkariarek martxan jarri zutenekin ikusi zintudan, baina beste zerbait erosi zen du, beste libururen bat erosi zen du, irakurri duzu azkeneko bolaran politikarekin zer ikusirik ez duen beste zerbait. Saiatzen naiz gauetan literatura irakurtzen, ez? Baina ez da beti erraza izaten, alaba lokartu behar da, gero negatuta egizten gara, eta baina gauetan izaten da, ba, pixka bat literatura, novelak, ipuina txiki, ipuin laburrak eta irakurtzeko momentu hori, ez? Durangoko azokan ez dinuen ez horako entete edo, bueno, literatura narratibarik eta horakorik Jose Azurmendien azkenengo liburua, azkenengo saiakera, ba, nazioaren inguruan eta beste. Eta gero, Jon Maiaren azkenengo diska, kantu berri bagara. Eta txuk nola ikusten duzu etorkizuna? Bola, bapatean, Bueno, badago garaiko umore soziala pixkat ezkorra, ez? Eta, bueno, mundua ez da ondo, ez? Eta, ba, gerra interimperialistak, eta aldaketa klimatikoak, psikosoziala, eta badago horizonte ezkor bat, edo, ez? Egongo uste duzu inoiz egon dela munduan egon diren gizon emakumeen aldetik mundu ikuskera optimista, ez direla izan garaia zena eta zituzten zailtasunak zituztela mundua ez dago ondo nolabait esateko bulkada hori pentsatuz, ez zegoela ondo eta egin behar zutela nolabait iraultzeko, ez? Ba, mundua inoiz ez da ondo egon, ez? Gutxienez ez da hit, amagos garen mendetik aurrera edo globalizazio prozesuak hasi zinetik, eta kolonizazioak, eta kolonialismo prozesuak, eta beste, ez? Baina bai egon da hogeigarren mendean, hemeretzi hogeigarren mendean, ba ikuspegi optimista bat, ez? Garaiko ideologia modernoak eta, ez? Esaten zutenak hasi, ba, modu mekaniko baten helduko ginela gizarte perfektu batera, eta horra ametsan diak eta egon izan dira, eta horren mugitu ditu pasioak, ez? Eta gaurko garaietan hori ez dago. Proiektu handien, ametsa handi horiek pixkat eraitsi dira, ez? Eta mehatxuak nik uste dut oso lehen personan ikusten hasi garela, ez? Baina nik ezkortasun horren barruan nik uste dut baikorrak izateko motiboak ere baduzkagula. Badaukagula pasio handia. Eta Euskal Herrira etorrita, nik uste dut askotan ez garela kostiente, ez? Dena zegoen antolatua, diseinatua, hor, hemen etzein egon, konsientzia nazionalik, proiektu soberanistarik, abertzaletasun sentimenturik, ez? Eta badago, eta uste dut hilzorian egon dela herri hau, iragan hurbilan, eta gaur egun biziri dagoela. Eta hori eginda jende askoren lanari esker.
da guk erentzian jaso duguna ez da porrota, baizik herri hau leku on batera emateko aukera, ez? Eta gaur egun uste dut utopiaren zeru muga ostatik ona ekarri dugula, ez? Euskal Herri burujabe berdintzale baten aukera edo egitasmo hori oso erreala dela, ez? Hortik badaukago aukera ba mundu berri baten alde gure ekarpena egiteko herri bezala, ez? Da sentzu hortan ni ba baikorra naiz. Esan zenuen Euskalduna Jauregian Telesforok esandako utopiko haiek gu edo zuek zaretela eta guriri, eta zuei, tokatzen zaizuela. Askatasuna, herri honen askatasuna. Nik hori ez, Telesfororen bide hori ez, itzoiek. Askotan ikusi ditugu, ez. Niri impresio bat editor, bueno, publikoari zuzentzen ari zitzaion, seguraz, anzegoen publikoari, baina hori baino gehiago, ez, etorkizuneko belaunaldi ari zitzaiela zuzentzen, ez, horako hitz profetiko moduko batzu, ez. Nik uste dut kate luze baten kate begi bat gehiago garela, eta, bueno, ba, gaur egun, esango nuke, Telesforo, ez dakita, igual asko esatea da, ez? Baina baikorra litzatekeela, ez? Berak ezagutu zuen garaiura oso horra izan zen, ez? Gerra, zibila, gerra ondoa, gerra ostea, gaur egun beste baditza batzutan gaude. Eta batez ere, hene guztut ikustea, ez? Gaur egun komunitate bat, jende bat, proiektu bat, oinordetza hori jaso duena, eguneratzen saiatzen ari dena, eta proiektu bat daukana, ez? Herri honentzat, askapen nazionaleako, eta proiektu horrek, geroz eta irismena handiagoa daukala gizartean, ba hori ikusitan ikuste dut, bueno, ba, testigua, ez, eman zaigula, eta testigu hori jasotzeko jendea dagoela ikusteak, ba, nik uste dut, alako jende bati, ez, ba, karretera, ez, bueno, gogoan ator jende asko, ez, ba, ilusia edo, bueno, esperantzaz, ez, edo pozik, ez, ikusiko luketela garaio, ez? Ba, esperantzaz eta pozik amaituko dugu elkarrizketa. Bide berri honetan badakizu komunitate osoa laguntzeko, babesteko, zaintzeko prest gauzkazula eta irabazteko prest gaudela, Maria. Pello, eskerrik asko. Tamia esker, zuri. Prazera. Bai.